Ongi etorri txirrindulariak.comera. Badakizue, aste hauetan Espainiako buelta lehiatzen ari da, eta aste honetan ere Espainiako emakumezkoen itzulik txikia ospatuko da. Lau egunez, World Tour mailako lasterketa izango da, Galiza aldean, eta bertan hainbat euskal talde eta euskal txirrindulari izango dira. Bai Laboral Kutxa, bai Movistar Team, Bizkaia Durango eta baita ere Sopela Women's taldea. Eta azkeneko talde hortako txirrindulari bat dakau gaurkoan, Naia Mondarain, Ibartarra, eta berarekin solastuko gara ea zer moduz, edo zer espero duten aurtengo edizioaz, eta zer moduz joan zaion denboraldian zehar. Gogoratu Naia gainera bi alorretan ibiltzen dela, bai errepidean, bai pistan, biak batera moldatzen ditu, eta berarekin hitz egingo dugu hortaz pizkat. Naia, ongi etorri, eskerrik asko guretza denbora hartzeagatik. Esan dugu, gaur bertan hasten duzue Espainiako bueltaren challenge hau, nahiz eta itzuli bat izan, lau egunez Galiza aldean, World Tour mailarekin, eta zuek gogotsu jungo zarete, urteko lasterketarik garrantzitsuena izango da zuentzat, eta gainera bi lider sendorekin, batetik Naia Inez kantera gaztea, eta bestetik Clash Steels veteranoa, eta gainera garaipen mordoa lortu dituna aurten Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpora ere. Nola dijoa taldea, bueltara? Bai, esan ezun bezala ilusion bizartze dago ez azkenen, meiako edo munduko txirrindulari honenakin eta irteran, gotzako ilusion bizartze deun zerbait da. Eta gogokin gatu ez dakite, Inez, Claire eta taldekide guztik, Sofia, Maria, Natalia, denak gogokin gaude, eta abertzen gozguten. Pertsonalki, zuk ze espero duzu aurtengo edizioaz? Gehien bat disfrutatzea eta alikta gehien ikamen horako aukera. Ez dakit. Bai. Ikusiko gero etapa edo, egualdia de orengo zeuria mandute orduan, karrerak beti eurtan ogorra gokizatea, ez tentsio gehi izatea baita. Eta, zango zine gehien bat disfrutatzea eta ikastea. Abuztuan pista txapelketetan ibilizea, beraz, helburua zeneukanez, imaginatzet forma honean iritsiko zehala edo gutxu gara puntua hartuta, zuk nola ikusten duzu zure burua forma honean iristean zera? Ez dakit, ez eta azken astetan pixkatu narrarok izan dira, baina ez dakit ikusiko, entrenatzen hain gozten aurkitu naiz, eta horrekin gelditzen naiz, ez dakit, bihar ikusikoa. Buelta eta bi astetara berriz ere pistara itzuliko zera, Bartzelonan izango duzun nazioarteko lehiaketa batera, horrei ere begira egongo zara eta indar gutxi batzuk gordetzera Bartzelonarako, ez? Gero 18 eta 19 asteburu hortan Bartzelonan dauka UCL-ko proba internazional bat, eta horrekin nortako ere nugokin nago, eta izan dezun bezala pista eta karretera konpaginatzen dut eta guztua hondiz ezakit. Galdetzea egiten normalen abertzin nahiago egiten ez erantzun bat ematen, biak guztoko ditut eta baita asteburu hortako ere gogokin nago. Zein izango da zure planteamendua orain neguan errepidea ez deskantzatu, baina baita ere pista ez deskantzatu, edo pista nola joaten den arabera, pistari gurran baten jarraitu eta atxedena atxeratu? Hendikan ez dakit, esan izatena, hemengo buelta bingo dut, gero Bartzelonako karrerak eta gero ez dakit zengo eten edo, atxeden hartu edo gero de pistako lasterketa batzu gehiago daude, kanpon, eta hendikan ez daukagu itzen da. Lehenengo hendikan asteburu hau eta 18 eta 19ko Bartzelonako asteburu horrekin nahikoa daukat, eta gerokoa aurrean ikusiko dugu. Esan dugun bezala, oraindik ere helburu garrantzitsu batzuk geratzen zaizkizu zuei, baina denboraldia ia bukatuta dugu eta aurtengoa COVID-aren bigarren denboraldia izan da. Nola joan zaizu, ze balorazio egitezun? Bizkatarra izan da, denboraldia zeirak lesio bat izan lehenengo karreran, eta orduan pixkat urtea enun oso hasi. Baina egia esan asko bali izan dit ikasteko, eta horrekin galditzen naiz. Gero, mora horreman nien, oso gozen ditu naiz, karreratan, karreran muitzeko
muitzeko gaitasun horrekin edo igual balen urten egintzana hola ikusten, eta bueno, horrekin gelditzen naiz. Horretik ikusi pixkanaka progresio horrekin jarraitzen naizela, eta gehien bat horrekin gelditzen naiz asko ikasi etela, eta taldean eukide giro nahez, horreke bai asko itebla. Urrengoa zure 3. urtea izango da ja aficionatutan eta baita ere profesionalekin lehiatzen. 3. urte hontaz esperoko duzu, 2 urte hauetan, pausoa zai ezaten da, lehenengo urteetan moldatzea, eliteekin hainbeste ibiltzea eta profesionalekin ere, orain ja, 3. urtea nola planteatu behar dezu? Egia esan ez jarri pentsatzen datorren urte bidea, ez bezala, oaindikan urte bukatzeko dago, eta ezakit ez da zer espero hori, bintzat, progresio horrekin jarraitzea gustatuko zaiten ez, eta esanakoa ikasten jarraitzea eta azten jarraitzea pertsona eta txirrindulari bezala. Eskerrik asko, nahia ez nuke bukatu nahi galdetu gabe, pertsonalki bueltan izatea eta World Tour maila baten izatea, 2. urtez, iaz ere egon zinalako naiz eta lehenengo etapa ere ez bukatu. Munduko honenekin lehiatzea, oraindik ere afizionatu mailan ibilita, zer esan nahi du zuretzat? Lehen esan bezala, ilusio, hitza hola esateko ilusioa ez dakit, horretea, irteeran munduko txirrindulari honenakin ez, telebistatik edo sarizotaritzatik jarraitziteun txirrindulariekin, ilusioa bezartzen zerbait da, orduan ezakit ez da zer espero, disfrutatzea, aukera hontaz eta ikastea. Eskerrik asko Nahia Mondarain gurekin izateagatik, sorterik onena, lagun hauetan, badakigu gogorrak izango direla zuentzat, ibilbide gogorra izango da, eta, tropelkideak are eta gogorragoa jarriko dute dana, baina, pixkanaka hobetzen jungo zerala badakigu, eta sorterik onena bere, esan bezala. Eta zuei noski, hurrengo arte, ondo izan.